Duela urte bete, dozenaka milaka lagunek bete genituen Bilboko kaleak oldarraldiaren aurka eta euskararen normalizazio eta bizi berritzaren alde. Zoritxarrez, urte bete honetan oldarraldiak ez du etenik izan. Epaiz epai, euskararen normalizaziorako eskura dauzkagun tresna jadanik kamustuak eraisten ari zaizkigu. Hau ez da amaitzen, baina badira itxaropen izpiak ere. Esate baterako, epai euskarofobo bakoitzeko langile eta herritarrak ikusi ditugu kalean protestan. Edo hainbat aditu eta juristak jada landua dute egoera hau gainditzeko gai den proposamen juridiko berria. Duela urtebete, manifestazio hartan konpromiso bat hartu zuen kontseiluak gizartearekin. Akordio soziopolitiko berri bat bideratuko zuela euskararen normalizazio eta biziberritzearen alde. Ez gara geldirik egon, batu zaldatu adostasun sozialeko dinamikaren bidez horretan aritu gara. Zehazki, talde eragilea buru belarri dabil lanketa horretan. Eta luze gabe proposamen zehatzago bat egiteko moduan izango gara. Hain zuzen ere, esan bezala, euskararen normalizazio eta biziberritzearen alde, baina horren bestez, gizarte kohesioaren, justizia sozialaren eta bizikidetzaren alde.